hasiko gira aurtengo Lurramaren lehen hitzorduarekin. Beraz, lehenik mil esker hain kopuru handian etorririk, edo bederen mil esker etorri diren jende guzieri, eta mil esker ere eztia egiturari gela hau prestaturik. 2005 edizione hau, behaz, 20. Lurrama dugu, eta bihar ere laborari hau dugu lema, eta diaz lehen aldikotz egin ginuen Kortxikarrak hor baitziren egin ginuen mintzaldi bat Lurrama bezperan, egitarauan nahiko betea baita Lurrama denboran, eta horten segitu dugu ohitura berri horrekin, eta proposatzen dizuegu hemen ditugun gomitekin gogoetatzea pixka bat, eta behar bat aterabide batzuen atsemaitea, zer egin bihar ere laborari izaiteko, eta laborari albezen bat laborari izaiteko, eta zer galde egiten aldugun kolektibitater hori buruz joaiteko. Donc, merci à tous d'être là. Je remercie également l'Estia, on remercie également l'Estia de nous mettre à disposition cette salle. L'édition 2025 de Lurrama est un anniversaire, voilà, c'est la 20e édition, et on en a profité pour inviter, j'ai oublié de le dire en basque, on en a profité pour faire un petit tour de l'ensemble du Pays Basque, des 7 provinces, qui sont les invités d'honneur cette année. Donc le sujet, c'est demain paysan, et donc comment faire pour attirer la suite dans les fermes et pour qu'il y ait le maximum de paysans possible demain. Et donc, je remercie effectivement tous les intervenants qui sont là de plancher sur le sujet que l'on vient de dire, c'est-à-dire que qu'est-ce que les collectivités mettent en œuvre et pourraient mettre en œuvre pour inciter les jeunes ou les moins jeunes à continuer dans l'activité agricole. Beraz ez niz luzeago izanen, mil esker guzieri, et je donne la parole à Iker qui va coordonner les débats. Aipatzen ditugu itzulpen sistemak. Je vais laisser Yakesh ou Eneko vous expliquer comment marchent ces appareils pour les personnes qui ne comprennent pas l'euskara. Eta frantsesa ulertzen ez duten dako ere bai, esplikatuko dizuegu gauza horiek nola baliatzen diren. Egiten duk Yakesh edo? Oui, très bien. Ibaziek, mil esker. Gabon deneri, hasiko niz main inguruan diren pertsonen eta aurkezten, eta gero kontestuaz luze izanen da behar bada, baina berritut gauza zuen baita agerian ezarri, debatean sartu haintzin.
Beraz, arrunt zuen eskuinean, Intzabarandiaran, Biziola Kooperatifaren izenean da. Ondotik ene ezkerrean Isabel Capdeville Enteramapeko lehendakaria dena. Ene ondoan Oneka Zabalia Jaurlaritzako nekazaritza eta hazkuntza zuzendaria. Ondoren Jean-René Etxegarai Euskal Herri-Hirigune Elkargoko lehendakaria. Eta han beste puntian zuen ezkerrean Ruben Goni, Nafarroako gobernuko landa garapeneko zuzendari nagusia. Aintzinetik eskertzen ditugu Eneko eta Jakes, itzultzaile lanetan ari direnak. Eta hasteniz, kontestu honen aipatzen. Nolako instalazio estrategiak Euskal Herriko elikadura burujabetza hobetzeko? Hau da, main inguru honen izenburua, Lurramaren 20. edizioaren bezpera honetan. Maiz, elikadura burujabetza konzeptua, elikadura autonomia edo autarkiarekin nahasten dugu. Elikadura burujabetza biak kanpesina erakundeak 1980ko hamarkadan teorizatu eta 1986an FAO-ren goi bilera batean publiko egin zuen. Elikadura burujabetza eskubide bat da. Lurralde bateko biztanle estatu edo estatu multzoek beren biztanleentzat egokienak diren laborantza politikak ezartzeko beste lurraldetako biztanleik kalterik egin gabe. Beste molde batez erranik, herriek eiendako sanoak eta kulturalki egokiak diren elikagaien ekoizteko eskubidea beste herrien eskubidei kalterik egin gabe. Urtero, bataz beste, 194 gazte plantatzen dira laborari Euskal Herriko 7 probintzietan instalatzeko diru laguntzak galdatuz. Euskal Autonomia Erkidegoan 12.919 etxaldetarik 3.364 profesionalak konsideratuak dira. Laborariek bataz beste 54 urte dituzte. Azken 10 urteetan urtero 55 gazte instalatu dira diru laguntzekin. Jaz 2024an 75 izan dira. Nafarroan 2024an diren 13.155 etxaldetarik 2.286 lehentasunezkoak dira, hots, nagusiki laborantzaz bizi direnak. Horitatik 1.056, 55 urte baino gehiago dituzte. Inkesta batean arabera, horien 57%tan ez da erreleborik aurre ikusten. 2015 eta 2023 artean urtero bataz beste 64 gazte instalatu dira betire laguntzekin. Jaz 2024an 106 izan dira. Ipar Euskal Herrian 2008ko 3.757 etxaldetarik 3.021 profesionalak dira. Laborarien bataz bestekoa dina 59 urtekoa da. 700 etxalde desagertu dira 2010 eta 2020 artean. Erritmo horretan 1.200 etxalde bakarrik gera litezke 2050ean. Inkestek diote 60 urtetik gorako laborarien 35% ez dakiela segidarik izango duten. 2015 eta 2023 artean bataz beste 65 gazte instalatu dira urtero diru